Bueno, lehenengo daukagu hemen patatak, bale? Patata ekologikoa dira. Guizatzen geha, eltzen gauza ekologikoa ez dena, baina aldegunen. Orduan patata hauek ekologikoa dira eta gaina arabakoak. Orduan, egin behar duguna lehenengo da garbitu. Eta gero, hemen sartuko ditugu, urarekin, gatza, eta goziko ditugu, ez dakit, 15 minutu. Gutxi gora bera. Hoxe. 15 minutu. Hoxe. Ordu jarriko guretan, eta egostera. Hori bai aipatu zu, saiatzen zate bertakoa eta baita ekologikoa aldala izaten, da hori baita, ez? Bai. Ez da posible dena ekologikoa izateaz eta momentu honetan gauza ekologikoa oso garestia dira. Eta gero, karo, hori reflekatu behar duzu prezioan. Zuen menuan ere, noski, ezin duzu... Ezin dugu dena ekologikoa erabili. Eta gainean nik esango nuke ekologikoan ere iruzur txiki bat badago, ez dakit. Ez da posible dena ekologikoa izatea prezio horietan, eta, bueno... Ni badaukat nire nekazari ekologikoa eta bera ekartzeit daukana. Baina, karo, momentu honetan adibidez, letxuga besterik ez dauka. Hori izan barnizuen, zaurduan, zuek sasoian sasoikoa, ez? Hoi da, eta momentu da aldaketakoa, ez? Orduan, datorren hilabetean hasikoa, beste gauza ekartzen. Oin da, landan hortuak daude hori danak ateatzen, baina oin hilarrak gauzatzu bat ere, baina... Momentu da aldaketakoa. Orduan bere ala, hasiko da ekartzen, ezakit, daukana, eta nik horren arabera baitzeut menua. Ni saiatzen ez, sasoiko gauzak jartzen. Adibidez, orain, hori zainzuriak, horregatik ekarri du zainzuriak. Zauri esan duzu, ez? Astero aldatzen duzuela menua? Bai, astero. 8 plater, eta astero aldatzen ditugu. Eta lan itezu beti menuekin? Bai. Ez. Da menu berdina, gero gauetan eta asteburutan menu berdina da, baino normalen eskaintzen ditugu pare bat plater kartaz aparte. Gatza bota behar duzu? Bai, botako dugu, bai. Horrexe. Hori atope, eta utziko dugu, irekiten, 15 minutu hola ikusiko dugu ber. Vale. Eta bien bitarten, gazta veganoak. Bai, gazta veganoak. Karo, nahi gazta morru nahi, uste zait pilo bat. Eta, karo, gaztak ez jatia komplikatu da, zaila. Orduan, saiatzen geha bilatzen, gaztaren zaporea eta gazta zer dauka, gazta zer da. Gazia, gozoa batzutan, garratza, eta mikatza ere bada. Orduan, gauz horiek, aurkitzen badituzu edo zein legutan, eta nasten badituzu, lortzen duzu zerbait, ez gazta, antzekoa. Orduan, hortarako, badibidez, anakardoak. Anakardoak txigortu da daude. Nik edo ditzetut gaur txigortu da, baino. Gordinik gaukitzen badituzu, beto. Hartzen dituzu beratzen, eta orduan esate dute aktibatzen direla. Orduan, energia gehiago daukatela, eta orduan, hobe da. Ni momentu honetan, ekarri ditut, txigortuak. Orduan, hauek emango diote, goxotasun hori, ez? Gozoa dira anakardoak. Gero daukat hemen, garagardo legamia. Asko erabiltzen dugu, probatu duzu? Bai, gozatzeko lehen erabiltzen nuen, da ensalada idaulan gainetik eta botatzeko, eta... Vitamina asko ditu, eta orduan, eta honek emate jo, hori mikastasuna. Mikastasuna, bai. Garratza. Eta gatza. Eta gatza. Edo zein gatza ez da? Ez, hau da gerandeko gatza. Refinatu gabe, eta bakizu, itxasbelar asko ditu, horregatik gatzen da grisa. Bira. Nik erabiltzen dut, saiatzen nahi za. Hori erabiltzen. Eta horiekin lortuko du, gaztan antzeko zerbait. Eta gero emango du, saporea. Eta zerrekin? Belarrekin. Oreganoa, eta hau, hierbas de Provenza. Berdintzain, nahi duzuna. Osea, hori ja bakoitzak probatzeko, ez? Gustatzen izkion belarrak ero. Honekin, ingo asketa bat, termomisen. Birrundu. Hoi da, eta gero, harinduko dugu urpixka batekin, eta horrekin ingo du krema bat. Eta izango da, inokintzako. Gainetik botatzeko. Eta bigarren gazta, gero gainetik botako diona. Bigarren gazta, izango da parmesano. Parmesano izatena, birrindu izatena, gainetik botatzen dena normalean. Hortarako erabiliko dugu sesamoa. Sesamoa. Ordini dago, orduan, sigortuko du pixkat. Sigortuko du pixkat. Eta gero, berriz, legamia. Legamia. Gatza. Eta parmesanoa batez ere gazia da. Batez ere gazia da. Eta mikatza ere, orduan, guzu goxua. Experimentu guztia benun diatu, jo, Bueno, hau da proba jarro.
Bordoska bat, ez? Internetek ere asko laguntzen. Bai. Egia esan gaur egun interneten dana aurkitu da. Dana ona eta dana txarra. Da, hori da, gero jakinin behar da. Beiztu behar duzu. Hori da, kendu eta operatzen. Probe erro. Bueno. De bezeroa, los conejillos. Gaixuak. Bai. Gaixuak. Bueno, bezero horietakoak izan nahi baituzue, telefonoa botero, reserva ikia nahi baute, aprotxatu, bota. Bai, da, 943-167-1. Deitu, gu beti esaten du, reserva, komeni da lehitea. Bai, komenigarria da. Bueno, gain azte bukareta batez ere. Bai, batez ere lan asketegu eta hobe da. Zema lagunentzako tokiako zuineke? 50 bat. Ondo. Gutxi gora bera. Eta, bueno, orduan ondo zabiltzat, Bai, ez jatzen. Bueno, bale, orduan gaztekin hasiko da. Hau lehorra da, honekin hasiko da. Hortarako behar dugu sartai bat, lehenengo hau... Bai, txigortzeko. Txiki batekin nikoa, Bai, nahikoa. Bai, hemen jarri. Hemen. Zua. Eta sesamoa botako dugu. Eta hor txigortzeko pixkatez, bolta batzuk. Kantidade errezetan daude. Vale. Bueno, hau aldezu egin eta euki pote baten eta, bueno, gorde, armairu baten oso ondo. Bai, eta bestela saltzen dute baita txigortu, nahi izan eskiko, bine hauet, ez da berdinaz, eta usaina eta hori... Eta hemen botatzen duen usaia sesamoak orain. Kontu izan behar duzuet, eta sesamoa oso mikatza da. Jendeak ez daki, baina oso mikatza da. Orduan... Neurrian ibili behar. Hoi da. Ero sesamo olioa, inoiz erabiltzen bauzu errezeta batean sesamo olioa, ez da oliba olioan da moduan. Errezeta guztia popatik arzea bialdu aldizu, Nik probatu izan dut hemen... Tanta batzuk ondo daude baino kontuz. Inziguten, lagun batek inzigun, tartar bat, egaluziana, olako tartar bat, eta kriston txorrota botazion sesamola, eta ura zen sesamoa. Besterik ez zeukan ezer. Sesamo zapora da. Oso fuertea da. Oso fuertea da. Así que ez. Vale, ordu nau, txigortu behar dugu, goiatxo bat edo... Bai, irekitau, Iñaki, ze egunetan irekitzen duzue, jaieunik, atzaldetan bai? Jaieguna da igandea gaua eta astelena. Beste egun guztietan goiz da atzalde irekitzen duzue? Bai. Baskariak eta afariak eman dituzue? Bai, goizeko 10etan irekitzen dugu, kafiak eta pintxoak hartzekoz eta pintxoak ere ditugu, pintxo asko. Orain, bueno, ditugu tortilla batzuk veganoak, arrotzi gabe, oso onak. Baina ospe handia daukatea auzoan eta oso goxua. Kostatu zaigu, baina lortu dugu errezeta. Ze hori bez galdetu nizun, ja 3 urte ez, dara mazkizue proiektu honekin? Bai, 3 beteko ditugu urrian, bai. Eta zen moduz izan ziren hasierak? Oso onak. Bai, hasieratik ja jendea gerturatu zen? Hasieratik izan zen, kriston arrakasta. Bai. Ezin gehatu, pasada bat izan zen. Eta bertako jendia? Bai, batez ere auzokoak. Bai. Bai, eta oraindik Donostiko jendea ez dakit, ez da inbeste hurbiltzen, baina bueno, pixkanaka hurbiltzen nahi dira. Bakizu, etortzen denak, gero ekartzen du beste bat, eta beste bat. Bai, hausa bakua. Hori da, nik uste dut propaganda hoberena mundu bat. Hoberena, bai. Ondo, egia da prensan eta irratian da, telebistan da ertzak laguntzen dela, baina hausa bakoa da balio duena. Seguk hemen oien zan dugu, ze gozua dena ez da izer, bueno, lagun batek esatea baino bestalakorik ez da. Baina ziratik zinen lanen, eta geunden harrituta. Eta ze perfileko jendea gaztia helduak ere... Denetik, dauzkagu familia gaurrekin, jende helduak, gazteak, veganoak, ez veganoak, vegetarianoak, aragizaleak, morroskoa, bagizu, sagardoteiko morroskoak ere. Kuadrilla, haitxu, probatu behar da, danetik probatu behar da. Hoi da, ez da segertatzen. Eta kontua da, gaina, eta goxua dela. Nik ez da jendia zer uste duen, hemen da, nire lagun bate dize, lore jaleak. Bai. Lore jale horiek, eta lore jalea, baizu, horiak, berak esaten du, dela klorofilari alergia diola. Bai, baina, behiak klorofila jatute. Bai, karo, horri, berak esaten du, berak jaten duela neko, berak behiakin, ja neko belar jaten duela horrekin. Behi prozesatzen dute, eta gero... Karo, eta berak jaten du, bai, hori da. Ez. Eta Aiton Amonak eta horrela baita, ez? Gertut, animatu. Aizu, hemendik jende heldua eta denei, Heldu asko etortzea. Asko, eta gaina oso gustora jate dute. Bekizu digestioa oso erresa aitea, eta dena abantaia dira. Menu hemen daukazue, azkenean, zer izaten da beti? Asteko bat, hemen, ez? Bai.
Dauzkela bat, bi, hiru, lau aukera, azteko moduan. Bai, jartzitugu hori, lehenengo platera, bigarren platera, baino aian ez du zentzurik. Hori, igual, bai aukera hemen aldatzea, ez? Bai. Bi aurreneko, hemen bi... Norbait zu hemendik bi hartu edo hemendik bi, ez dago ez. Eta gaina, ematen dugu aukera, plater bat jatea, gero postre bat edo kafia edo infusio bat ere jatea. Aukera dena daude. Denak. Bueno, ia denak. Hori da, ia, bueno, txuletaik ez eskatu. Hoi ez. Baina, bueno, gaur egun, ona etorri txorienera bizitan etorri zaizkion jatetxe guztiek gehienak, esate dutena berek. Esateko ez gaude gaur egun jatetxeak. Ez dut esango denai bai, baina, bueno, nahi zula ez da izan, Asuntoa jende asko pentsatzeu, veganoek jateula gauza oso arraroa jatik. Bertako... Esate jate, zu jango zu seitan asko eta tofu asko eta ni seitan, tofu? Keba? Nik ez du, uste zaizkit, lekak eta atza eta patatak eta, ezakit, barrunak eta lekaleak eta olako hautzak. Bertakoekin egin aldala, ez dela jende guzti olako menu bat, olako dieta baten emateko, jomarra belarden da berezietara, eta hango jaki ez da supermerkatuetako pasillo berezi hortara, ez? Baina, Euskaldunak, iaia erdi veganoa gea, gure sukaldaitza, daukagu menestra, daukagu, ez dakit, porro patata, daukagu... Pila bat. Gauza asko, barazki asko jatu ditugu. Barazki asko. Bai, urdai espikoarekin, urdai espikoa eta jazta. Hola da, eta denai daukau, oitxura badauko botatzeko denai, hoxe, fundamento pixka batzuk esango luke den moduan, hori, urdai espikoa, ez da, pistoa beharrea, ala bilbaina, arrotza. Eta jendeak pentsatzeu, es que las proteínas de las verduras no son como las de la carne, son, nola ez, berdina dira. Ez hori ja gaur egun nik uste dute ikarketak badaude, eta... Baina jendeak ez du hori pentsatzen. Eta duen esateiet, gorila bat veganoa da. Eta dira nola duen. Elefantea ere, rinocerontea, hipopotamoa, jirafa, behitu. Baina hemen beti jan izan da. Gu beti ezagutu izan dugu, nire izebanean da, babar edilista karrozakin astuta. Bai, eski oso ondo dago. Oso proteina. Eta hori bai, hori geixarra. Baina hori janda... Bai, lentejari falta zaiona arroza dauka eta aldeantziz. Horregatik nazteia eta oso ondo dago. Bai. Bueno, patatak hemen egosten. Bai, eta hori honek esan dakoa, 15-20 minutu patatan tamainan arabera hori erraza izaten da. Zulatu, ikusi... Bai, gero askatzen dan. Eta... Hau jazta. Usaia badintzen bai, badako. Usaia badu, kolorea ere. Bai. Orduan inguna da, sartuko dugu termomixen. Eta txikitu dana birrindu, ez? Bai, birrindu. Vale. Eta izango da, gainetik botako dugun? Hoi da, parmesano. Parmesano veganoa. Ze usaia botatzen duen, ni asko urtetzen, sesamoa, bueno. Orduan legamia, bai? Garardo legamia, hau mikaztezu emago jo. Irugo jereka da, gutxo gara bera. Bai. Eta gero, gatza. Nik ditzen gatza. Hau, txikitu birrinduko dugu eta ikusiko probatuko dugu. Ze oso falta zaion, edo... Bakarri, gero. Hau da usaia. Bauka gazta puntu bat, A ver. A ver si hemos gustado. Bai, ez? Bixi, ona. Gatzia, bai. Mikatza. Jazta. Ze gauzak, Hori ja. Eta pikurte sukaldean da beti ikasten hau da, gure... Hortxe. Gure ofizioak hori dago, beti ikasten dela zerbait. Eta jendea jolan, holako, animatzen da holan bauzkazu klienteatzu betikoak holan, eta beti gauza berria probatzea etortzen dinak. Gaina bakite, astero altzegu karta, orduan, errepikatzen dituk plater batzuk, baino hiru urte hauetan, nik esango nuke 250 plater desberdin ditugula. Horren aukera bada. Liburu bat itxeko, edo bi? Liburu bat itxeko, edo bi. Bada, gaur egun, Bai. Horako liburu
barazki jarrenak, ero baina. Bai, baina gero ikusten dituzu liburuak oso politxa, argazkia oso politxa, baina esatezu, hau jango nuke? Kostata, Batzu daia hori, argazkia atatzeko. Argazkia. Bai, hori da. Eta hori ezan, gaur egun sukaldaritza liburuetan, kriston argazkia daude. Claro. Errezeta baina hobi hauak, Bai. askoz. Bai. Ikuste dituzute esatez, hau, gero probatzen zute esatez. Bai. Eta asko dira hori, txampiñoiak ogi gainean. Jartzen, kriston argazki ez da inola, eta emate udala, eta txampiñoi bat. Honesten ez dakitze ikusen un liburu baten, baina ez dakitzen asketa, batzen dizela piña, eta beste osagaia zakit. Oso arraro eta esan nuen, nor jango hau? Gero argazki oso politxatzen, baina gero jateko ez nuen egin, ez dakite. Baina, Hau, bertan botako dugu bestia, ero garbiten? Bai, bertan, lasai, bai. Ez da nabarituko. Vale. Bueno, orduan hau badegu. Hau, listo? Ya está, listo. Gainetik botako dugula, hori gainetik. Gordetzeko, pote baten, itxita, eta ya está, armairu baten, eta nahi duzunen. Hori kanpoan, oskailuan ez? Ez, kanpoan. Vale. Aukera baukazu baita ematen zu, ez? Norbaitek etxea emateko eta... Bai, badegu. Hori gaina bultzatzen zu. Take-away badegu, bai, saiatzen gara bultzatzen, eta jende asko ditzegu, eta gero hori nahi baduzu etxea eman, lasai asko. Piknika, ez zuen piknika bultzatzen zu. Daukagu Kristinenea ondoan, horratik. Orain udaran jartzen dugu, ematen dizu gauza guztiak, eta kartoi bat ere bai, uteko parkera, eta bertan jateko. Hori eguraldia... Hori Euskal Herrian inalda, Irlandan saixagoa izango zen, ez olako... Ingote, Irlandarrek ingote. Bai, a ber, piknikan nundi gandik Inglaterra handi dator, ez? Orduan, azkenean... Hoi da. Hala, bigarren gazta. Bigarren gazta. Oina hau, anakardokin, da... Orduan, dokagu hemen, anakardoak. Bai. Gero, berdina... Zenbatuta zuten? Bai. Hola, legamia. Bai. Gero, limoiaz, eta garratza izan behar da. Nik ezean botatzetola eta gero probatzeu. Gastatu behar dugu eta falta zaio limoia, falta zaio gatza. Ero bakoitza bere gustora. Hoi da. Ikusteko nola nahi duen. Momentuz, hola utziko dugu. Bai. Gero, gatza. Azpiskat. Eta gero, belarrak eta... Eta baratxuria jarriko dugu. Bai, sapore emateko. Bai. Usaia, erra. Boteko dugu bi ale, hola. Bat. Eta beste bat. Usaia dagoen hemen. Eta pintxoak eta zen dana bebai, noan, noski? Boia denak. Bakarrik egitegu bat kuiatxoarekin eta hauntz gaztarekin, baina gainotzekoak dena veganoak. Gero egitegu tortilla, patata tortilla eta gero egitegu patata tortilla arrotza gabe eta barazki tortilla arrotza gabe. Hori esan da, zuk esan diazuna, hartu diezuela puntua, kostatu zeizuela. Bai, hasieran adreilu bat zen. Bai, nik adreilu bat. Egin da dukat hori, txitxiro irinakin da, ez? Bai. Gu erailtzen ditugu beste gauza batzuk, eta ez da, kriston goxua dago. Oso ona. Ez diazu kontatuko sekretu? Ez. Ez bestela kopiatuko dira zuen, ez. Ni kopiatu, niko betingo du, hobetu. Norbaitek kopiatu du. Bueno, gero, belar hauek botako jogu, baina gero, ordun. Ingo duguna da, hau txikitu eta bot... Ai, barkatu, liatu dut hemen, hola. Vale, txikituko dugu eta botako jogu ura. Zeta nahi krema handortu. Vale. Zenbat hor, Iñaki? Bai, horrekin nahiko. Hori. Botako pixkat. Goiara daukat hemen. Bai. Segundu bat. Zait, nola ikusten zali da. Guazen ikusten da hon.
begitik hemen protu da. Vale. Bultza egingo dio dana, jetxiko dugu. Oso ona. Usaia bintzat ikusgarri dut, haizu. Oso ona. Nik, benetan, mundua da, nik inoiz ibiltzen naiz behiratzen, baina, hombre, txorien badauka hori, gonbidatu danetik izaten du, eta saiatzen gara pixka danetik egiten. Baina, bitu, ez da, okurritu ez zitzaidan, nire. Jendea pentsatu oso mugatua dela, baina ez pentsa, bazkikin, lekakiekin, frutu lehorrekin, hor dago. Hola, testura hori. Vale. Orain gaituko jogu belarrak. Vale. Hori probatu danakin, ez baziraten esango, o ez banuke jakingo zer dan, esango nik hau, gazta berezin bat. Gazta berezin bat, hau. Seri, ez da jolan esango, hau Euskal Honungo gazta dan. Baina gazta. Baina gazta. Bueno, ordun, hierbas de Provenza. Bai. Hola. Eta oreganoa. Berdina. Txikituko dugu. Segura. Hau, koiaraka jango nukenik. Hartu koiara atolan. Eta hau, otarteko haiteko, bokaio haiteko. Oso nago, hola. Zabalduta, ero tomate pixka batekin, gatza, eta... Listo, oso nago, bai. Oso nahi probatzia. Eta tekstura, eta... Bai, oso nago. Zeitxura. Izango nuke... Netzat oso nago. Bai, Berra. Bai, ez da? Atzekoak hor daude itxoiten, baina itxoin berko duzu. Hau dago, puzgarria. Bai, menateako dugu. Eta izango da, krema, gainetikan botatzeko. Aha. Gnocchi zer gehiago ez dugu. Gero, gnocchi zer eraman gute? Patatak? Patata, irina, bai. Intxaur moskatua. Bueno, hola utziko dugu, eta bestela. Bai. Beste baten jarriko dugu. Bueno, igual, bai. Eta horrela ikusingo dute, holan. Bai. Bota, hoxe. Kare. Hau, altxorra da, bainaki. Bai, ezin da galdu. Ten erabili behar da, ben. Ezin da galdu. Askara hiltzen duzu, holako... Bai. Eta hau behin egin da... Hau, osgailuan gorde. Osgailuan. Eta iraungo gu, aste bete, bai. Bai, ze, azkenean, bueno, horrek ez dauka holan. Ez du arriskurik. Ez dauka arrautzarik, ez dauka holako ezer, ez? Ez. Frutu lehorra eta... Bai, hor ura gehitu dionez, horretik osgailuan sartu behar zen, bestela... Holexe. Honekin bukatu du, Iñaki? Termomisa... Bai, jazta. Listo, ez? Ez dugu gehiago erabiliko. Vale. Batzea. Bueno, gazta hau ere, ja, ina dago, orduan hemen aurren utziko dugu. Vale. Eta hemen daude orduan, bi gazta. Vale. Hau be bukatu dugu. Egin una pixka jaso, segero haindik, falta zeugu. Gauza hauek ere kenduko ditugu. Eta utziko dugu, gerorako. Vale. Limoia ere. Honekin bukatu dugu. Ez, hemen. Hemen. Vale. Arref. Oso. Hortxe. Eta utziko dugu. Hemen. Vale, patatak, behiatuko nola dauden. Uste ongo hiela. Hartu lana. Bai. Orduan, kenduko dugu ura. Bai. Eta gero, hau, egiten da, bueno, oreo, eta egozin behar dira, orduan beste ur bat, ero beste lapikoa beharko du. Bueno, alia egozi edo labean erre. Abetuenik egozita inditu beti. Bai, eske, gaina, garrantzitsuena da, joki egiteko, saitu behar, patata egon behar dira oso lehorrak. Orduan ez dute ura hartu behar. Horregatik, labean sartzen badituzu, haien hobeto, baina denbora gehiago tardatzen dute. Horregatik normalen eitet, hola, egosi. Eta orain, inberduguna da, zuritu, eta beroa badaude, hobeto.
Orduan sufitu dugu pixkat. Bueno, bitartean, jarriko dugu ura jarriko gero egosten. Eta orain, egin behar duguna orain da, azkar jun behar du, izan behar da dena segidan. Tita. Hoi da, tita. Horregatik, hemen ditugu. Irakasle zinenean nola nitzen zenien ikasle, Iñaki? Tita, venga, azkar jun behar dugu, egurra. Ni beti oso tita naiz. Bai, Irakasle moduan nune ontzen, Iñaki? Egon nintzen, hasien bost urte Ibiza sukaldaritza eskolan, bakizu Kaian, eta gero, 6 urte Zebanken, hor Berillon. Eta zu eskuetatik, Michelin izarren bat pasada zu eskuetatik holan? Ez dakit izar, baina, ikasle batzu baitut, Mexikon, arzakekin egiten dutenak, eta, bai, esakitzen bat ikasle izan ditut. Ez dakit, astuta. Hainbat pasako ziren. Pentsatuzu. Bale, nik zerbait zuritzeko. Orduan, nik zapiarekin datuko bestela, eta orduan. Hoi da, zituko itxugu. Bada horre, beti menuan jarri behar duzun plateren bat jendeak ez dizuna usten kentzen? Postretan, torradak ezin ditu kendu. Beti uste ditu, beti. Torradak eta jogurra. Jogurra, jende asko etortzea, esateu, nik azukra ez du jaten, eta orduan horregatik jogurrak ez dugu. Azukreik, jatzei dugu sagar krema, baina azukreik gabe. Eta jogurra ze aukera ematuz? Horre jogurrak esneanak emate dituzu? Aukera, bai. Eta veganoa baita, bai? Bai jogurra edo soja jogurra. Aukera emategu. Horren horra aukera. Bai. Lehen, lehenguan bati komentatu nion, etorri behar zinena, eta esan zidan, dilistak oso goxoa prestatzen dituzuela, eta era berezi batean. Bai? Zuen dilista batik esan zuen? Normalen dilistei jartzei dugu bola bat. Saiatzen gara, normalen arroza erabiltzen dugu, orduan deitegu dilista arruntak. Eta gero, aste honetan, adibidez, daukagu dilistak arroz bola batekin eta kurriarekin. Hori ipatu dira, niko... Simplea, gure sukalditza oso simplea da. Eta nahi pentsatu nuen, Indian lentejasko jateia eta gaina kurriarekin oso ondo datukoa eta egia esan oso ondo datzea. Eta bakizu, arroza eta dilistak oso ondo doaz, orduan horreit jau. Zema lagun zaudetu bertan, lanian? Behatzi. Behatzi, asko. Bai, sukaldean 4, gero zerbitzen 3, eta gero nire emaztea eta bilok. Hori zuloak tapatzen eta bakizu. Oporretan guten direnean, gustatzen geha sukaldean, edo barran, edo erosketa egiten, kontua. Jatetxetan beti egoten da lana, beti. Eten gabe, beti dago zer egiteko. Izan aspertu ez, eta, bueno, izan dakoa, gaina, entzun duzu, bakarrik izten dutela, igande atzaldia, igandeko afariak, eta aztelen egun osoa. Bai, egun osoa hori da. Ze hor dutan izten zuen, baskariak eman da jaitzitezu, ez? Bai, irekitzen dugu goizeko 10:00, hori gosariak eta pintxoak emateko, eta gero ja komedorea irekitzen dugu ordu batetan. Eta izten dugu 3:30. Eta arratsaldetan irekitzen dugu 7:00, hori pintxoak eta poteo emateko, eta gero 8:00 irekitzen dugu komedorea 10:30 arte. Eta hori Iñaki, bueno, ardoak eta edarietan da holan baita badukozu holan zerbait berezia, bueno, komplikatua da, ez ditugu referentzia asko, orduan badegu adibidez ardo ekologikoa. Zaitzen geha gauzoiek ematen, eta bai badegu, eta gero bagitzu garagardoak artesanalak, eta gero daukagu edari bat ditzen dena konbutxa. Bai, konbutxa, bai. Konbutxa ere emate dugu, daukagu 3 zaporeko konbutxa. Gaina, bueno, hemen ez da, Goierri aldean ero ez dute egiten hasi dira? Sora luzen. Bai, hori da. Sora luzen ditu dute. Eta benetan oso ona, oso goxua. Bai, probatu genuen hemen ekarri zigun etorri zen Vanessa Brazquez. Bai, bueno, da bera kirolaria, egiten du sukaldaritza makrobietikoa gustatzen dio.
eta laguna ditu hauek, eta oso goxua. Orduan ezagutu nuen ezagutzen, bizi-bizia, eta ez duzu espero hori gaina. Ontxo bada, eta orduan fermentatzeu... Eta gazpila badauka. Claro, fermentatzean jarri behar zute bat azukrearekin. Orduan, ontxoa jateu azukreak, eta orduan botatzeu CO2. Bueno, orduan, hori ingo duguna, honekin pasako dugu. Honekin edo pasapure batekin, baina edo honekin pasatzea. Holakoa, txikian izaten dobetxean baratxu irindako. Bai, hoxe da, bitu. Hau zuek eskatuta dago egiteko zuentzako bereziki, hortako da, hau niokiak egiteko da? Hau da, nioki egiteko edo patata pure egiteko. Egitzeea, bat Ingalaterran eta Italian ere asko egitzen dute. Ez du zer resa da. Bai, hemen oikoa dia holakoa baratxu initzako. Bai, oso oikoak. Ni ez da gustatzen, egiten dutana apurtu egiten dudan txikitu barik. Bai, batidorarekin ezin da egintze eta bestela gomatxua etzen da. Bai, orduan behar da, honekin edo pasapurea bat. Baina, hau erretxagoa da, garbiagoa. Bai, eta askarra. Bai, eta gaina, ez zatizut hemen askarra inbedu lana. Eta zeratik da askarrena? Egiten badugun asketa mantxo eta denbora asko pasatzen badugu hau egiten, orduan harintzen da masa, eta orduan gehitu behar diozu irin gehiago. Irina gehitzean bakizu, gero gogorragoa etzea eta okerragoa. Gero eta irin gutxio, hori da orea, ostorea, ero lusatzen duzuna moduan. Bai, lusatzeko irina behar duzu, baina gehiagi ez da ere. Ahalik eta gutxin da duzu. Hori da. Bai, jazta. Bueno, hemen dago ja, purea. Orduan, egin behar duguna da, orain, gatza. Bai? Gatziko dugu hemen. Erabilko dugu gatza, piparautxa, irina. Bai? Orduan, lehengo, gatz pixkat. Gero daukagu piparautxa, beltza dutxuri izatea. Eta entxaur moskatu bat pixkat. Honi nahi izan ezkero, egiten dira baita, oikoa dira, hori, espinaka bat. Egosi, gehitu, eta holan berde... Kuiarekin egite dute. Kuiarekin, edo... Gero gaztarrikotarekin egite dute Italian, eta... Gero, irina. Patata kiloko, 200 gramo irina. Eta orduan, egin behar duguna da, orain, nastu. Eta nastu behar dugu, baino... Alik eta gutxien, zaitu behar oso gutxi lantzen, eta bestela likatxua etzea eta gomosoa. Aha. Eta baina, beroa dago, osake. Naztuko dugu. Hau, eskolatan da gaur egun olan kanpoko sukaldaritza eta bai ematen da, ero gehiago hemengoa, pixka lanetik? Normalen hasieran, egitegu eguneko menua eta osak hemengoa, simplea. Gero pixkanaka gero ja, bigarren urtean, gehien bat, jaiteia, kanpoko menuak, eta... Eta bultatuko alza berriro? Ba, ez dakit. Oin guztora zaude behintzat? Bai, oso gustora. Baina nirea da irakaskuntza, nire irakastea da, netzako da garrantzitsuna. Eta gaina, nire helburua ez da bakarrik, nire lehenengo helburua zen jatetxe bat irekitzea. Baina gero, orain ja, bigarren helburua da irakastea. Hau irakastea. Bai. Komplikatua da, bialdu dut nire kurrikuluna, eta ezakit 1000 lekutara, batez ere eskoletara, eta gustatuko ditzadeak, eskola baten, hori, menuak egin, eta gauza osasuntxuak egin, ikusteko. Baina momentuz, inorrez dit. Ez, gaur egun hori... Izangoa presupuesto kontua edo. Bai, baina ez dakit. Bueno, ja naztu dugu, orduan, behar duguna da, irina ezakit nun utzi deten, irin gehiago. Hau? Bai, hoxe, bai. Preparatuta dugu bizitza... Orduan, hemen egingo dugu. Katillura eta bizitzaz? Bai, oso da. Vale. Ezkerrik asko. Hori iriki, hori olako txurrusku bat ero imar da, olako olki... Bai, ikusiko zu. Harriko dugu hemen. Bai. Txuixo bat egingo dugu. Bai. Nahi da, oso ondo. Hori, fuerte o jetxingo dizu pixkatu? Fuerte, eta gatz pixkatuta. Bai. Orduan, jazta itengo txoixu bat, bai? Bai. Eta orduan, ingo duguna da... Ostu.
Holaxe. Eta orduan orain, eskuarekin, itxegu, bodatxo batzuk. Aha. Gero, sardezkakin Bai, gero jendeak egiteio, forma emateio, sardezkatekin, baina nik ez dut denbora galtzen, eta bestela egiteio, hola. Bai. Hori da, bueno, pixka paintzeko baina nik tegut. Borobila. Borobila. Eta hori azkenean da, zerbait behira, ez? Ez da... Ezin, espauzu egin hola inokiak, ez daukan zikusi. Jazta, hori badode, orduan hauek. Dugu berriro, berdina. Vale. Ni bi aldi zin da dauzka bakarri inokiak, Ez da komplikatua, baina, bueno. Txak. Ibiltzean poderioz. Amakina bat seguro honek itituna. Sigur. Ongoa. Hor egun, daneako daude. Bueno, hauek, hor daude. Vale, ordun. Orain, egosiko ditugu. Bai? Nola, minutu batekin nahiko izangoa. Hori izatean bota eta gore gotzen direnen, ez? Bai, gore gotzen direnen, orduan aterako ditugu. Hortarako behar dugu bandeja bat edo zerbait. Bai? Eta hor, oliotan txabat botako dugu. Vale. Orduan, nire bitartean botako ditut inokiak. Bera juteia. Olio hemen, txantxabat? Bai, txantxabat olio. Bai. Eta flotatzen dutenen aterako ditugu. Zan behar da, atera, bestela puzteia, ura hartzeute eta... Bai, eta zeitxo, ikusten da, bera juten dira, eta gorak hasten dienen, ja inda daudela. Ikusten oso gutxi lan dugula pasta eta orduan gero jatean ere nabaitukoa. Xamurragoak, ez? Bai, oso xamurratu gehiago. Askotan jartzen dituzue inokiak eta? Bai, eta baina rakastan diarekin. Bora, honeiak, tako ditut? Ez, pixka gehiago. Vale. Kanpoko jendea eta, Donosti oso hiri turistikoa da. Gerturatzen da jendea eta galdetzen duzuegatik, gero... Atzerritar batzez ere veganoak. Bai, veganoek joguten garenean atzerrit, ez dakit nora, beti behatze dugu interneten, jatetxe veganoa. Ez dago besterik. Besterik ez dago. Ez, juten basa hortik eta jatetxe normaletan esan, bai, ensalada... Hori edeitegu, Bai, baina ensalada eta beti botatzen dute urdezpikoa. Ensalada, bai. Ordu ez eta mesedez, veganoa naiz, eta ordu mesedez bota, arrautza ez bota, ezakit zer. Eta bigarren erako zen zu arraina, ez veganoa naiz, veganoek ez du jaten, ordu mes... Bai, ondo, bai, egia esan batzuen... Baina, ja, nastuta daude txoixoekin, bai, Ni hori grazia ite, bokata vegetala. Dana, urdai azpikoa, atzuna, oiazkoa... Ya está, Listo. Bai. Eta interneten webguneri bako zeinak, Bai, baina oso politxa. Nola da? Vegan Vegetarian KM0. Vegan Vegetarian KM0. Bai, horrekin ja. Eta hor pixka ze jartzen dituzu holan azteko menua... Bai, azteko menua, egin ditugun gauzak, edo gau Facebooka, bakizu, Twitterra... Egon behar da, barra. Bai, egon behar da. Nik uste baietz. Bai, egi da. Bai, etzo, honeako eta txarreako. Bai, hori da. Lan ematen du. Lan asko, baina egon behar da hor. Baina egon imar da, zuk esan du. Azkenean kanpotik etortzen da norbaitek, aurrena behiratuko duena interneten, ez? Horako zerbait badagone... Alaitegu. Denok ituzu. Bai. Baina hori gero eta pixkanakanik uste dut, gero eta gehiago dagoen, lehen toki gehiago daude holan aukera veganoak eta euskasunak eta, pero dana daukate, jatetxe asko badaukate, ez? Zerbait holan... Bai, ikusten baduzu vegano zalea direla eta hori gehiena daukate hamburguesa. Baina, nahi hamburguesa veganoa, bale, hemen jatea ondo, baina hori ez da. Baina, toki guztita jotzen da, hamburguesa veganoa. Claro, veganoa da, bai, ez daukate, hamburguesa eta ez nire zerbait gehiago. Osa, menu bat eukitzea ez da, zaila da. Eta, zuk esan duzu lehen, ez da lain behar holan ez da nolako gauza arrarorik, Dilistatzuk prestauta ja veganoa da, Bai, osa, ikusten bazu gure karta, oso ulerkorra dira, osa. Nire etxean lekalea beti veganoa dira. Beti? Gure etxean, nire etxean sekul ez botaten txoixoek, urdazpikoek, odolkirik, ez zerrez, bakarrik bagazkiak eta... Nire amonako laiten zuen eta txoixo ordez jartzen zion azen hori joa. Eta zaten zuen, hau da txoixoa frantsesa. Bale. Hori amonak esaten zuen? Hasta terea. Txoixoa frantsesa. Artista amona. Bai.
Ez, gu beti, nik, enaiz, jarri izan badu, gero aparte egozi badiot, norbait etorri dalako etxera, baina bestela gure etxean, eta nik abixo ematen dut, etortzen den norbait, dilistak, lapikokoa, beti, normalian ez beti, aragi gabe da. Eta gaina, aragia jartzekotan, edo txuixo jartzekotan, uste hobe dela aparte goz. Aparte. Ni hori lengua... Gantza guztia jatezu, eta... Gantzak ez du ezer aportatzen. Eta askori zaporia jan. Eta gaina, txuixoak zer dauka, txuixoa oso goxua, daukana da pimentoia, nik pimentoia batetzeo listei, eta, eta nun dago txuixoa? Nun dago, ez dago, pimentoia badezu. Zapori antzeko egozu. Claro. Batzutan ere itegu ezakit, adibidez datorren astean izango ditugu bagarrun gorriak eta egingo dugu odolki veganoa. Aha. Nei ze gustatzen, gauzak ordezkatzea esatea. Oinatera dute, Alemania ez dut atara olako... Alemanek atera dute dena. Lege bat ezin zaiela ditu ez hamburguesa, ez saltxitxa... Oso ondo dutzen zait, Bai, ezin zaiela hamburguesa, eta aragi izan behar du beti. Eta saltxitxa da, eta aragia. Zuk ezin dizula ditu zerbaiti, saltxitxa, tofu saltxitxa. Ez, izango da, tofu... Tofu zer. Makilla, tofu makilla. Bai, ero seitan opilla. Bai, hamburguesa ez. Eta hori lako zerbait atera dute baina, eta... Indezakezu tofuarekin dozein gauza. Bai. Oiaskua, aragia, arraina... Zaitute pasta bat, eta gero horri gaitzei dute, arrain zaporea edo karramarro zaporea edo nik gauzariek ez ditu. Jazta, Iten duzu zuek zuen seitana eta... Goiten dugu gure seitana bai, gure seitana propioa. Tofua ez, baina seitana bai. Ez tofu oso gutxi gertzen dugu. Seitana, hori, etxan egiten dugulako eta gainean, betzatzen oso goxua. Eta askotan seitana gertzen da oso gomotxua, oso... Bai, ez da oso puntu hartzen, ni gan izan dut inoiz batean bat, esatu... Mateu gurpila zaudela baten gurpil bat. Eta ez goiten dugu oso xamurra eta ona. Bai, seitanak, batzuk hor... Glutenekin da kondo batzu daude aparte zeliakoak izate dira, glutenen kontra era daudenak eta... Bai, nio ze hori moda bat dela, Horren beste daude. Bai, orain da hori. Iñaki, zu, ja urte batzu... Palma dago orain... Hosteleitza munduan urte batzu badara mazkizu eta gaina irakaskuntzan da hori eta, bueno, modak eta kontuk eta entzuten dien. Aspertzeraino. Bai, da. Aspertzeraino. Eta hona dagoen eta bihar auskalo. Bai. Oinateako da ez dakin horre jaten ez da izar eta esan gute... Bai. Uste dena dela ona edo txarra beren neurrian. Bai, neurria. Denetik jan behar da. Denetik jan behar da, hori da. Vale, hori da, azkena ja. Vale. Bolosia eta ditu. Bai. Plater esentate, ja. Baina hau, bada, plater merke bat, tripa ondo betetzeko. Lana badu, asuntoa da lana daukala. Bueno, baina... Momentu, batean nindugu. Bai. Afarilla, ya listo. Gaurko afarilla. Bueno, orduan falta zaiguna da, gero, hori, bukatu... Giroko txirrindulariek, hau, behin baino horietan jango zuten egun hauetan. Han Italian... Claro. Pasta eta ñokia normal. Pasta party. Hau, gero nola ateatzen duzu? Hori pasta partiku lasterketa izaten du. Mendiko, gaur egun kirolean lasterketa egoten diren, beti bezperan egoten da pasta party. Pasta party. Bai, afaria, beti pastarekin bakarrik. Hor, niko ez dira oso originalak. Zegi, ezak gaur ere badaude. Tera ja, ez da. Gaur egun dauden hidrato pilakin hola aukera... Kirola ditan hori guk ikusten dugu, Kinoa eta hartatxikia eta holakoak oso gutxi erabiltzen dire. Ez dituzte. Eta ekarri jugona kirolari olimpikoak eta pasta arrozetik ez dituzu bateatzen, Horre, teorian kontrol bat dola mediku, ez dakit, eta oraindik... Zereal asko daude, ez? Jateko eta kinoa, tef, bulgur, kuskusa... Pila bat. Eta gehien bat... Harto beltza... Ez, kalidaletik ondo da, baina jente honentzako oso aspergarri izan behar da, beti antzekoa jaten, ez? Bai. Bueno, ya está. Vale, orduan garbituko dugu dena eta bukatuko dugu platera. Vale, utzi guzue pixkat daudana jasotzen eta garbi daukagunean platera bukatuko dugu. Venga. Oso ondo.
Jarraitzen dugu, gure patata ñokiekin, gazta veganoarekin, eta uste dut izango dela bakarra. Berrio etorri beharko zuinaki. Bueno, patata bakarra. Bueno, etorriko, gustora. Zainzuriak eta tapioko eta koko hori probatu nahi nuen nik, Ba, ingo dugu. Urrengoan no ingo dugu. Vale. Eta zuek probatu nahi baituzue, bakizue, deitu. Telefonoa zein Bai, 943-567-5 Deitu, reservain, eta hor daukazu, astebukarako planero nahi baduzu egin, Donostia aldera gerturatu. Vale. Eta... Bueno, bukatuko dugu platera. Vale. Hortarako daukagu sartai bat. Jarriko dugu martxan. Bai. Olio tantxa bat, emdako olioa. Eta eutxi tapoiei, hori. Bai. Botako dugu pixkat. Hola. Fuerte o top? Bai, jarri. Vale, hemen ditugu jan ñokiak. Orduan, ningo duguna da. Bituko ditugu sartaira. Batzuk. Hola, neko, txezet. Utziko dugu berotzen. Eta gero daukagu, gazta krema. Hemen bota alko diogu, tomatea nahi izan. Bai, noski. Oikoak beti golan tomatea izan. Guitzen dugu basea ñokia eta gero, dibidez dugu beste bat ditzea ala putaneska, eta horrek darama tomatia, tomate freskua, alkaparra, azeitunak, pikate pixkat, horretik da putaneska. Eta oso ona. Pikante pixkatero asko. Bai, pixkat. Osea, hau da pasta bezala, orduan. Pastan errezetak, alitxuzu erabili ñokiekin. Batzuek ñoki arratza botatzen diete, bada errezeta maner? Normal arrautza botatzen diote. Gu veganoa garenez, ez dugu ezer botatzen. Zizango da, gehiago heltzeko, biltzeko izan? Ez dakit, sapore amateko, eta, bueno... Matio gola pixkat, behotzeko. Bai. Eta hemen daukagu, gazta krema. Bai. Orduan, ikustezu, nola dagoen, nahiko lodia. Orduan, egingo duguna da, gehituko dugu, lau bat goiadeka da, eta gero, ur pixkat. Vale. Orduan. Behezu kolorea eman, aldia, adute kolorea hartu, ikustezu. Beste puntu bat. Bai, hola guztetu bat zikizu, Vale. Utziko dugu pixkat, kolore hartzen. Eta orduan, gehituko dugu. Gazta krema. Gazta krema. Momentu ziruekin usteet nahiko izango dela. Eta koloria dago, orduan, ur pixkat. Saioaren hasiera ikusi ez duzuenak, gazta krema hau, ez da gazta. Anakardoekin, garagar legamiakin, belarrekin, da limoi zukoakin da egin dugu. Gaztarik ez dago, baina, badauka itxura. Bai, badauka mikaztasuna, gaztasuna, azia, zoa. Irlandan gaztak egiten ikasten egon da, gero. Bai. Ikusten mazaitu, emakume arek esango du. Ez da oso pozik egon da. Ez zuen ondo ikasi honek hemenekin. Pixka jo, eta ikusten zuen loitzea bereala. Bai. Geratu behar da saltza bat bezala, krematxua. Hoi da. Orduan, noain probatuko dugu, agian gatza faltako zaio, ez dakit. Tarako, probatzeko, inoiz hola ez tegula, eta mendik. Hala, jazte ikasi dut. Oso ondo, badakit, ointxe. Bai. Eta zen ondo? Gatz pixka falta zaio. Eta sartzi holan? Bueno, behin sartzen batzu ondo. Behin, vale. Behin, Baina gero, 10 dauzkagu. Berdin ez du sartuko. Vale. Ondo. Hola. Probatuko dugu. Bai, ez? Bai. Vale, bai, jazta. Ederra. Oso, oso. Orduan. Egurrezko goiara batekin, horrekin atako dituzu? Honekin. Bai. Hola. Usaia behintza ikusgarria gana, Hau... Politia gatzeko, ez ditugu gehiagin jarriko. Hola. Gure errazioak handiago dira, Gozekin inorrestateatzen zuenetik. Veganoa bai, baina gozekin inorrestatea. Ondo jaten. Jendea betetzea. Eta zaporez eskaintzez berdina, egizan, menu ikustea besterik ez dago, pixkat daneti dago. Gero hemen daude, agertzen da bakoitzan veganoa dan bakarrik, ero barazki gero bai hori, glutena badute, edo soja badute, bakizu, alergenen asuntoa. Hor daukazu, dena. Orduan, pixka kolore pixka denoteko da, tomate saltxa. Ez dakit, ingo dugu, holaxe, ez da. Eta gero hemen, godatu, hau da, parmesanoa.
Orduan, parmesano pixkat, gainetikan. Eta parmesano, ez da la parmesanoa. Ez, da. Parmesano, vegano berezia. Eta gero, belarren bat, gaur, perrexila. Horaxe? Oso ondo. Eta hone egin. Ikusten zue, veganoa bai, baina gauza eleganteak eta gozo asko egite dituzte, eta gerturatu. Hemen Donostia aldera, kilometro 0. No, sube probatu erko zuin. Bueno. Hemen biok, gonbidatuak eta deno jaten du hemen, beti. Biguñak, Zuagarri. Eta gazta ematen du daukala. En serio? Hau, ez diezu inori, zuk norbait jatatzen diezu hau, ez esan gabe. Eta pentsatu du, digela inokiratzu kastarekin. Eta errexa, egiteko errexa. Bai. Patata inokiak gazta veganorekin. Kilometro 0, Donostia aldean, gerturatu. Baina beti, deitu, eta interneten ere badaude. Bai. Orduan, internetetik erreserbaitea badau? Baita ere. Baita. Bai. Nola zan, interneteko... Vegan vegetarian KM0. Gerturatu. Gu, tamales, honekin konformatu berdu. Berrio ekarri berdu binekin. Berrio ekarri berdu, bai, ez? Hemen bertan zau. Hemetxe bertan nago. Venga, ba. Baina beste, behat, Mar langila duzu. Berriro, ona, zeinzuria, bueno, zeinzuriak, orain zeinzuri idea. Orain zeinzuriak, hori ikusiko dugu. Moldatuko gea, lasai. Ingo zerbait. Estela beste urte baten dugu.